Atxaldeon, ongi etorri binakako txapelketako edizio berri honta. Guaingoan hementxe gaude, ilusioz beteta binakako txapelketan 3. edizioakin. Eta pilotarik ja azken beroketa lanetan, eta gogotsu ez, txapelketa berri honei ekiteko. Gaur hemen erekin esatari lanetan, Irantzu Etxebeste, atxaldeon Irantzu. Bai, alaxe da ez, azkenen, txapelketa gogotsu prestatu du pilotarik, ehun handia izaten da estreinakoare bai, aurretik partidu asko daude, baina urduritasunei eusten lanak izaten die, eta ea partidu hon bat eskaintzen diuten. Berrikuntzaz betia etorri zaigu txapelketa hau, eta bikote guztiak ere berriak direz, aldatzen dugun honetan, eta ikusiko dugun nola elkar hartzen duten. Printzipioz parekatuak ikusten dira bikote guztiak, eta gaurkoan ere nire ustez indarrak nahiko parekatuak daude. Kontun hartu behar da, partidu honen aurretik promozio mailako lehen partidua jokatu dela, bertan Ibarrola eta Bertizek jokatu du Aranburu eta Arrastian kontra, eta gaurkoan Ibarrola eta Bertizek 22, Aranburu eta Arrastiak 8. Hasieran saketik mina hundi egin do Ibarrolak, txispa haundik indaola erakutsi do beste behin, eta saketik indako min horrek markagailun irkidun zuloak, gero partiduntzear eragin desente izan do, eta garaipen erresa lortu due. Lehen mailako partidu honei dagokionen prest 4 pilotarik, eta goentxe hemen agurretan, gaur gogoratu Gorriz, Andrea Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi izanen diela, eta Urdinez berriz, Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano. Aurtengoa, binakako txapelketa berezia izango da, oain arte liga fase hortan beti itzuli bateko buelta egiten zen, kontun hartu behar da urten liga itzuli eta joan etorrin izanen dela. Orduan, partidu asko, liga faseen bikote bakoitzek 12 partidu jokatu beharko ditu, eta ikusi beharko da, nola egokitzen den bikote bakoitze txapelketa berri honta, baina gogoratu gaur abendun 16 hasitako txapelketa honen finala apirilaren 21 izanen dela, beraz txapelketa luzea, exigentea, eta astebururo partidu askoz betea, eta norgehiagoka ez duta emozioz betetakoak ikustea espero du, Irantzu. Bai, hori da ez, txapelketa honek haunitzoko emanen du, espero dugu denari ere fisikoki posible izatea partidu guztik jokatzea, eta pixkanaka ez, maila hori hartu eta pilotari guztiak bere hobena ematea. Bi bikote oso ezberdin gaur aurrez aurre, ez? Nik uste, Olatz denak dakiu, ikaragarrizko golpea duen pilotari dela, pilota asko luzatzen duna, aurten Andreakin bikote sendo osatuko du, Andreak aurrekalden segurtasun handi erakusten dulako beti, eta bikote urdine berriz, Leirek iaz txapelketa bikaini jokatu zuen, esan diteke txapelketako revelazioare izan zela, txapelketan emantzu maiangatik, eta aurten Ainhoakine bikote polite eta berdin du osatzen duela, ez? Ikusi beharko da partidu honetan zein egokitzen den hobeki. Momentuz Gorrik aurretik sartu die, eta ikusiko da nola di joan partidue. Goin hontan Olatzek gehiegi zabaldu do kanpora, eta horri esker urdinek lehenengo tantoa poltsikoan, ez?
pilota aldatzeare erabaki du Urdinek. Bueno, egia esan pilotari ezberdinek izan da, eta olatzeko normalen pilota bizixiogo ibiltzen du, hala gustatzen zaio, ikuste, Ainoak berak ere pilota biziki minein dezake saketik, sakea hundie daukelako, eta ikusi beharko da ze pilota hautatu duen. Pilota ongi moitzen ikusi du Aino alde batetik bestea moitu ditu gorri kasu honetan, baina azkeneko mozketa hortan bera joan zaio, ez, txapazpira. Ongi etorriko zaioa tanto hause berotzeko, ez? Kontun hartu behar da hotza hundi egiten dola gaur pilotalekun, kosta egiten dela berotzea, ongi etortzen da, tanto pelotakada askoko tanto bat, pixko bat partidun sartzeko, eta nik uste tantoa hortako egokia izan ditekela, ez? Bai, tantoa bagitz pilotatua ikusten da, ez? Mugitzen ari ederki atzera, baita zabalian ere. Eta ikusko dugun horren alde eroriko den, baina ikusten da partiduan sartzen ari direla, pilota gozatzen, bai Olatz, bai Leire. Eta aurrekaldian Andrea eta Ainoa ere bisi ikusten ditut partiduan ongi sartuak, eta pilotaka da onak ematen. Ederki zabaldu du oraingoan Andreak, tanto polita ikusi dugu. Oso ongi sartu diela esango nukenik partidura, ez? Andreak bere lana seguru iten, Olatz horratzetik zulotxoa irekitzen, eta Urdinek, igual egia da, Leire eta Ainoak elkarrekin aurreneko partidu daukeala, eta horrek batzutan eragiten dula, ez? Pixkat bien arteko harreman hori, konfiantza hori hartu, ez? Pilotatan eskatu, zein joan behar duen erabaki, hori igual Andrea eta Olatzek hartu du askotan jokatu duelako edo gehiotan bai behintzat elkarrekin, eta ikusi beharko da horrek bere eragine dauken partidun zehar, ez? Hori da oraintxe Olatzek zabalean ederki zabaldu du. Eta, erraten zenun bezala, Andrea eta Olatzek elkarrekin haunitz jokatu dute. Eta, bikote agitz sendua izaten aldire, Olatzek ederki ematen diolako atzera, Andreak defensa handia du. Eta hor lan hori ongiten badute zuluak arrautuko juzte. Eta Urdinak, Leirek beti hor segurantza handia ematen du. Eta Ainoa badakigu bere bizitasunan eta jokoan ze mina egiten aldu, beraz pixkanaka elkar hartzen badute, bikote handia ikusten dut nik horre ere. Kontun hartu behar da Olatz aurreko bi ediziotan txapelduna izan dela, zerbaitegatik, ez? Azkenen maila handiko atzelari da, bereziki ongi jokatu izan dut binakako txapelketak, maila handi erakutsiz, eta nik uste gaurkoan erakusten nahi dela oso motibatuta eta bete-beteko partidun sartuta daola, ez? Tanto eharragoengoaren ikuste Urdinek meritu hondikin earki moitu duela pilota, baina Andreanak aurren badakiun zer nolako defensa dauken, eta guain demostratzeko aukera izan du, ez? Defensa lan ehar horrei esker, beste tanto bat erdietxi due. Horixe, guantxe deskanso hartu dute, ongi etorko zaie lau pilotariari ere.
6-1 gorriak antzintiluak dire, baina bueno, partida nahiko berdindua dago, naiz eta diferentzia hori baden. Naiz, gorrien alde gehiago, tanto gehiago eroi dielako, baina bueno, ikusiko dugu nola segitzen duen antzinera. Bai, joko aldetik nik uste, nahiko berdindu edijoala, ez? Azkenen, moituk, tanto moituk, defentsan, erasoan ongi dabiltzela, baina guain arte, egia da, geixo asmatu duela erasoan gorrik, eta horregatik, tanto zulo txori, ez? Bostantoko zulo txori markagaiun, baina, ikusi beharko da, hemendik aurreare nola moldatzen dien lau pilotarik. Egie da, latasan internatzen dula, badakiula pilotalekuk dauzken berezitasunek zeintzuk dien, eta egie da pilotaleku azkarra dela, ez? Lurren azkarra ateratzen da pilota, eta olatzentzat bereziki pilotaleku ona da, ez? Golpe handi duen pilotarik eta azpitik indarra handiz ematen dion pilotarintzat oso egokie da, eta momentuz golpe horrekin mineiten nahi dela demostratzen nahi da, ez? Bai, hori da, pilotaleku hau defensarako pixko zaila da. Azkenean bizi etortzen den hortan kostatzen duelako postura horietan defenditzea. Baina, Ainoan bizitasuna lehenagora aipatu dugu eta ikusiko dugu nola zetantuak ateitzen alditu norrantzina, baina, atakia bai garrantzitsua izango dela partidu hontan. Beste alde batetik, gaur Andreak etxen jokatzen do, nabaritzen da, ez? Animo aldetik herri berekin daola, eta animo horrekin bai erresa da, ez? Indar gehixo hartzea, eta hemen, ikusten da, ez? Motibatuta daola Andreare etxekoan aurren, eta partidu hona iten momentuz. Ongi botatako dejada izan da, gutxigatik zabalea joan dena, eta bixe ez, igual erasoan, suerte handik gabe dabil Ainoa, saiatzen nahi da pilota ongi moitzen, baina azkeneko remate hortan, gehiegi asmatu gabe momentuz. Earki etxi ez, nik uste Andrea indarra hundiz etxitako pilota horrekin mina hundien dezakela, ezkerparetan asko hiltzen du pilota, eta guain erki moztuta tanto ona lortu du. Eta pixkanaka markagaiun zuloa irekita 8-1 momentu hontan, gorrik oso sendo, oso sartuta partidun, eta urdine tokie pixkoat bilatu ezinik, saiatu dienetan pixkoat tanto egiten asomatu ez duelako, eta ikusi beharko da alde egiten duen gorri markagaiun, edo urdine kontrara aurreiteko gai dien, ez? Bai, hori da, Olatzek pixkote erakusten ari da bere jua, ez? Atzeratzen ari da ederki, eta Leire lana ederki egiten ari da, ez? Defensan. Baina, hor, Andreak aukera gehiago ditu antzinean bukatzeko, eta, ikusiko dugu horreia Ainoak lortzen duen tantuan hobeki xogo sartu eta aukerako pilota gehiago lortzia tantua bukatzeko. Esan duzun bezala, ez nik uste Olatzeko atzen irikitzen duen zuloa, Andreak oso ongi aprobetxatu duela ogain arte, eta hori, Olatzekin jokatzeko hori dauke, ez? Zulo hondik irikitzen ditola, eta aurrelarik asmatzen balin bado, zaile da, ez? Bikotei aurre egitea. Bikaine ez, ezker
ezkerrez txokoan utzitakoa bikaina izan da, lehen esaiatu da, ez? Eta lehen txapara joan zaizkion guantxe, tanto bikaine lortzeko baliatu do, dejada hori, eta nik uste, partidu badaola, ez? Ainhoak errematen asomatzen baldin bado, berriz partidun sartzeko aukera eukiko du Urdinek, saketik mineiken don pilotari da Ainhoa, eta hortik bueltan pilota ona hartu dezake, ez, errematerako. Ikusi beharko da, hoxe, guain takadatxo bat iken duen, edo Gorrik asmatzen duen takadatxo hori mozten. Bai, ez, ikusi beharko dugu ze estrategiakin segitzen duten aurrera. Igual hor pixkot ikusi da aurreko joku hortan sartu direla, ez? Leirek pixkote ezkerrez atzera barrean aurrean jokatu du, eta hor Ainhoak ere segida izan du. Eta igual horko bizitasun hortan zerbait gehiago lortzen ahalko dutela atzera jota ibili baino. Oaingoan txapara, ez, lehen beste jokaldi berdin bat indo eta hori bai bikaina izan dela txapa gainen, oain ongi botatako dejada izan da, baina oaingoan txapara joan zaio. Urdinentzat arnasgune txiki bat, eta Gorrintzat aldiz pena, ez, baduen markagailun guainik aldetxoa, eta aldetxo horrekin normalen gehiago atroitzen da pilotari olako dejadak botatzen, atzelari izan da gehiago, ez oso ohikoa atzelarik olako erremate ekitea, baina aurreko ongi atera zaio, eta oaingoan justu txapara. Ikusten da, Olatzek beste bizitasun bat ematen diola, guentxe Leire zazpi kuadrotik errestatzen nahi da berak emandako pilotak da hori, baina egia esan Leire atzen oso sendo, ez? Egia da golpez Olatzek beste martxa sartzen diola, baina momentuz sendotasun haundiera ikusten nahi da Leire bera, bere gaztetasunen, ez? Kontun hartu behar da, atzetik etorkizun handiko pilotarik datozela, eta oiken artean Leire, ez? Atzelari oso sendoa da, ezkerrak ere gutxi ikusten die, normalen pilotarik gehienak eskuinek dielako, baina badauke ezkerrak ere izatekre berezitasun hori, ez? Pilota beti esategu okazio atatzen zaio ala eskutik, eta gero hor aurren igartzeko zebote jendun zailegoa izaten dela, ez? Bai, hori da, ez? Ezkerra eta elegantia gainera, atzetikan ederki eusten duena, hori atzelari izateko doai ederra da, segurtasun handia ematen du. Eta hoixen, Olatzek bere gixera jota joari da 7. kuadroraino, eta hortikan pilota bueltatzia lanak dire, ez badu ematen ere, eta iruditzen zait hasi direla pixkot aurreko jokoa bilatzen Andrea gehiago sartzeko, eta ja aukera duten, ze Olatze jokura sartzean atzera bidaltzen Urdinak, eta ikusko dugu. Oso bikaine tantoa, ez? Gorrik beraiek aizien nagusitzen, alde batetik beste ibili ditu Urdinek, batez ere Olatzeko songi mugitu ditu aurkarik, baina Ainhoa kontraerasoan atera duen tantue, oso ona izan da, ez? Dejada azkar botata efektukin bikaine lortu duen tantue. Bete-beteko partidu, ez? Aurrenekoa beti izaten da hor pixko bat, ez? Txapelketan sartzea kosta egiten da, azkenen denantzat lehen partidu delako, baina nik uste lau pilotarik ongi diela. Gorrik hasieratik oso ongi sartu die partidun, oso sendo biek, eta Urdine nik uste tanto pare bat segidan lortuko balitu ere partidun sartuko liekela, ez?
urruti zen, ez? Nik uste dut pixkat leirei launtzen saiatu dela, lauter diraino etorri da, eta lauter ditik pixka pilota mozten saiatu da, baina urruti zen, ez? Aukera ona zen, ongi atera ezkio, bere aukera eukiko lukela, baina oso atzetik moztutako pilota izan da, eta alde hortan, zaila izaten da, baina atzetik hainbeste ajustatzea, ez? Bai, ala da, baina, Ainhoa alare hortan trebea da, ez? Urrunetik dejada botatzen eta mozten. Baina, egia da oraingoan igual etzuela aukera hobena, ez, hori egiteko. Baina, nik uste dut bera sartu behar dela, jokoan sartzen denean eta pilota bizi muitzen duenean arazoak jartzen dizkie gorrieri eta hortikan izaten aldela buelta emateko modua. Bai, nik uste saiatzen nahi dela, ez? Dejadaz, biparetaz, baina Andreari aurren badakigu tantoa sartzea oso zaila dela, ez? Beti aurkari behartzen du pilota bat gehiago jotzea, ez? Eta hori da Andrean ezaugarritako bat, defentsan, ikaragarrizko defensa daukela, eta goengoan ere ikusi da, ez? Oso pilota zaila eramando, kontrara Ainhoa saiatu da bipareta iten, eta zabalea aldein dio, ez? Bikain moztutako pilotakin indun tantua olatzek. Egia esanik horrik oso ongi ikusten ditut, elkarrekin bikain uztartuz, itzeinez, bakoitzek bere lana bikain inez. Momentuz arrakalei gabeko bikotea, ez? Batek eman, bestek defenditu behar duen defenditu eta erasoan ari behar denen erasoan ari. Eta urdinek, azkenen atzetik zoazenen, tantoak bildu behar die, geixo arriesgatu behar da, eta batzutan, atzetik doazen nahi gauzeko kerxioa, eta atzetizkio normalen, zailagoa izaten da, buelta hori ematea, eta hori, nik uste, gehiago dela kasu honetan gorrin meritu, oso sendoa idielako pilotan, eta urdinek aldiz, euki dituen horietan, hainbeste ez du asmatu, eta horrekin, markagailun, guain ikusi dezakegun alde hori, ez. Bai, hori da, ez? Eta batez ere olatz ikusten dut, pilotakada guziko ongi ematen, pilotakadak zer egin behar dune defenditu bai atakatu ederki aukeratzen, eta, lehenagotik pilotari handia da, gauzak ongi egiten ditunean, gauzak aizail jartzen ditu aurkariari. Bai, nik uste etzela txarra izango guantxe beste atxeden alditxo bat eskatzeko, ez? Azkenen, 14 eta 4 markagailun, zulo handie da, martantoko aldea hor dago, batzutan pixko bat gelditu, elkarrekin hitzein, besten ratxa horire moztu behar da, eta nik uste aukera hona zuela hortxe pixkoa partidue gelditzeko, ez? Berriz partidura sartzen saiatzeko, batzutan kantxan ezin denen beste estrategi batzuk erabili behar die, eta nik uste momentu hona zuela, ez? Pixkoak gelditzea partidue. Bueno, 14 eta 5 markagailua dugu. Orain Ainhoa sakera, pixko bat sakeekin asmatzen duen eta pixkote hurbiltzeko aukera duten. Bai, bi tantotan, Andreak ez, aurrekoan, saiatu da hor zabalen dejada egiten, eta goengoan ezkerrakin ikuste gehiegi zabaldu dula pilota eta justu arrastuan gainen jo dula. Eta hoxe azkenen batzutan markagailun alde hori izatekin, pixka bat erlaxatu egiten da, ikusten da, margena baduzula ez, tantoik edo geixo arriesgatzeko, baina edo gehiegi deskuidatu gabe ez, batzutan pixko relajatzen zanen aurkarik aprobetxatzen duelako beraien maila eman eta hurbiltzeko, eta goin behi da, Ainhoak sake bikain batekin beraien 7. tantoa ez, eta pixkanaka sartzeko aukerari ikusten zaioa, hoxe saketik asomatu ezio eta 2. pilotakatik mina egiten hasten balin bada. Hori da ez, batzutan erranduzun bezala pixkoa relajatu eta huts batzuk agertzen dire, eta aukera ematen zaio aurkariari.
Eta, orain Ainoa nik uste bizi sakatzen ari dela, asmatzen ez, pixkot ezker pareta hortara sartzen, horri ikusten dute hasten aldela pixkot agintzen hortik, eta, ikusiko dugu ja posible duten tanto batzuk biltzia eta partida pixkot berdintzia. Tentsioaren nabari da, azkenen txapelketako partiduko ire izaten du, azkenen ez alaun artekotan bezala txapelketa da, denak hasieratik bildu nahi ditue puntuk, azkenen, esan duen bezala aurten, ligila oso luzea da, bikote bakoitzak 12 partidukiko ditulako, baina lehen puntu pilatze horrek ere garrantzia handia dauke, ez da konfiantzarako ere oso lagungarri izaten da hasieratik puntu pilatzea, eta ikusten da, ez, tentsio hori badaola, denak puntu hori lortu nahi duela, eta hemen bete-beteko partidu da hola, ez. Batzuk erasoan, bestek defensan, lan handi egiten nahi die, eta azkenen gorrik berriz eolatzek ongi moztuta tanto ona lortu du, ez. Nik bai aipatuko nuke goengoan, olatzek ere, askotan ikusten du pilota asko luzatzen, pilotari asko ematen, baina gaur estrategia pixkat aldatukin dabile, ez. Pilota asko da muitzen, zabalen dela, txokoan dela, dejada dela, hori aurkarik pixkat espero gabe, igual uste duzulako pilota gehiago luzatuko dula, baina oso ongi da hortan, pilota mozten, eta mina egiten nahi da, ez? Bai, hori da, hasieran errandugun bezala pilota leku hau bizia da, eta nik uste dut horranketara mozten denian eta problemak izaten dire defenditzeko, eta hor asmatzen ari dela, eta hortik tanto mordoska bildu dituzte. Txapelketa luzea izango dela aipatu du, promozio mailan 4 bikotek hartuko duelako parte eta lehen mailan 7 bikote hariko dielako joan etorriko liga hortan, eta promozio mailai dagokionen liga fasea amaituta lehen bi bikotek sailkapenen dauden lehen bi bikoteek zuzenen jokatuko du finala hundie, eta lehen mailan aldiz, lehen sailkapenen lehen lau bikotek pasatuko die, baina kasu honetan finalerdietara, eta gero finalerdietan partidu bakarrea jokatuko du finala handi hori, ez. Orduan, puntu asko daude jokoan, baina lau pasatzen dienez aurrea, puntu pilatu behar die, eliminatuta gelditzeko arriskua daolako liga fase hori bukatuta, ez. Bai, txapelketa lehen hobeki hastia beti ona izaten da bikotiantzako, konfiantza mailan, ez. Azkenean puntu horiek izatea lasaitasuna ematen du hurrengo partida jokatzeko, eta puntu pilaketa hori lehen gertatzea onena izanen da. Gero, txapelketa luzi izatea ere polita izanen da ikusteko nola garatzen direnez pilotariak txapelketan zehar. Seguraski gora bera unitz izaten aldirela, lesioak edo eskuak edo batek daki, espero dizagun denak ongi egotia eta txapelketa guztia jokatu alizatea, eta asteburuko partidu horiek izatea, bakotxak bere maila emateko aukera emanen dula, azpimarratu behar da, eta ikusiko dugu nola segitzen duen pilotari bakotxak aurrera. Bai, kontuan hartuta abendutik hasi eta apirila bitarte dela azkenen ikusi beharko da pilotari bakoitzen evoluzioare bai, azkenen batzuk indartsugo hasiko die, beste batzuk igual polikixio,
baina, bueno, badao denboa, publikizioa hasten dien noik espabilatzeko eta alderantziz ez, gero, maila mantentzeare hainbeste denboran zaila izaten da, guretzat ere emakumezko pilotan berrikuntza nagusi hori da, inoiz jokatu den txapelketaik luzena izango delako, eta ikusiko da, oraingoan nola erantzuten duen ez, pilotarik. Sake ona berriz ez, leheno aipatu du Ainuak arma nagusie sakea daukela, saketik mina hundi egiten du, oso ongi sakatzen duen pilotarie da, eta guaina ikusi da ez, sake ona, oso ongi sartu du ezkerparetan, eta horrekin tanto ona lortu ez. Hoxe, ez die oso taurbiltzen markagaiun, baina 16 eta 10rekoa momentu hontan, tanto pare bat segidan bai lortu dituela, takada luze xoga beharko lukea partidun sartzeko, eta Gorrik aldiz, sendotasun hortan momentuz arrakala hundi gabe. Bikaine ez, dejada milimetrikoa esango genuke, oso ongi botatakoa izan da, txapa soinuek hasi haitzeko moduko oso justu izan baita, dejada bikaine, eta tanto ona berriz ez, urdinen eskutik. Hoxe, zerraten aldu hori sakiakin batera Ainuak ederke egiten duen jokaldi badela. Eta, pixkot gehiago botatzeko aukera badu, ederki etorriko zaizkio gain markagailuan hurbiltzeko. 16 eta 10, 5 tantoko difentzia, baina, tanto pare bat eginezkero hor partiduan sartu eta aldatu daiteke ere. Nik uste guantxe iritsi gala ez, partidun klabera esango ginuke, Gorrik tartetxo hartuta, urdinek atzetik, baino, badato zela ematen dula, eta guain, tanto pare bat nik uste oso erabaki harrik izanen diela ez. 17garrena lortu edo urdinek beraien 12garrenak, partidu alda dezake, eta tanto guztik izanen die hemendik aurrera garrantzitsu. Ona, goaingoan ere arki bixi moztutako pilotakin tanto eharra lortu du Ainuak. Pilota oso bizi ibiltzen duen pilotarie da, eta mine indezake ez, eta goain lehen aipatu duen atxeden aldioi ikusten ginula urdinek eskatu beharrekoa zela, goain nik uste dut Gorrik garai honen eskatu duela atxeden aldi hori ez. Urdinek pixkanaka bada ere hurbiltzen nahi die, egia da markagaiun zulo hundi zeola eta goain 4 erabakarrik murriztu duela alde hori, 4 tantora, eta Gorrik garai honen eskatutu duela beraien atxedena ez. Hori da ez, gauzabek ere estrategikoak dire partidu batian, batzutan kantxa barrenean gaudenean ez gara konturatzen igual momentu honak zein diren. Baina hori txapelketak berak ere laguntzen du ez, estrategia hortan konturatzea eta geldialdi hauek beharrezkoak eskatzea. Gaina ikusi du ez, gelditzen dienen botileron bate badaukeala ez, hemen guantxe bertan leire galean honatxe hurbildu zaioa, konfiantza hundie dauke leirek bere aitangan jarrita, txiki-txikitatik pilotaleku berakin ibili delako, eta goaingoan beraien gana hurbildu da, pixko bat aholkuk beti kanpotik erresago ematen dielako, ez? Naiz eta bikotek elkarrekin konfiantza izan eta ikusi ere partiduk ze beharko luken, kanpotik beste ikuspuntu bat izaten da, eta beraientzat nik uste lagungarria izanen dela, partiduko tramo hau nik uste oso erabakigarria delako, ez? Hori da ez, haunitzetan kanpotikan ikusten dira detaile batzuk, barruntikan igual eskapatzen zaizkigunak, eta lagungarriak izaten direnak ez, igual bertze bikotiak non faiatzen ari den pixko gehiago edo, eta tarteka lasaitasunare ematen du kanpotik aditzia ez, zer ikusten duten, eta bikotiak urdinak ez, nola segitzen du, nik uste dute sendotasun pixkot hartu dutela ez, pilota zuzenago ibiltzen ari dela Ainhoa, hainbertze soltatu gabe eta hortan asmatzen ari dela ez, utxik egin gabe tantoa segitzea,
Eta guain, bueno, ikusi dugu berriz ere bere dejada ederroietako bat. Eta bueno, ongi sartu ikusten dut orentxoen bertan Ainhoa partiduan. Bai, saketik ez, nik uste saketik ongi asmatzen bali badu bigarren pilotaka da hor aurren egoki gelditzen zaiola Ainhoai errematerako, guaingoan ere arki baliatu dula, eta bueno, guain gorrik ez, kontrara, bueno, oso errez eraman due partidu guain arte, baina espabilatu beharko due pixkoat berriz, sendotasun horrei eutxi, eta beraiek ere erasura pasatzeko ez, Ainhoari erasoko tarte luze uzten bazaio mina hundien dezake, eta nik uste gorrike berriz hartu beharko lukeala hoxe ez, erasoko joera hoi, beraiek nagusitzeko joera hoi, bestela bueno, Ainhoa oso arriskutsu dago, eta ikusten da ez, denbora gutxin 16-13 markagailun eta bete-beten sartu diela partidun. Bai hori da ez, nik uste dut Urdinak bere jokoa izaten aldela Leirek segurtasun haunitzez jokatzea horratzetikan pilota gutxi galduz, eta Ainhoak bizitasun horrekin pilota erabiltzeaz, guantxe txapapera joan zaio, saiatu da berriz ere txokoan mozten eta tantua egiten. Baina bueno, horre pixkat gehiago segituzkero tantua eta bilatuzkero bertzaukera bat pixkoto bian ikuste dut oraindik tanto batzuk egiteko moduan dagola. Bai, bera izen erritmoa markatzen, joku aldatzen, tanto onak lortu ditu, baina hori besteek, ezerrein gabe aurkari nutxe etortzen denen, gustora hartzen da tantoa, 17garrena izan da, eta nik uste, zuk esan duzuna ez, pixkat geixio seitzeko igual tantoare bazela, goentxe partidun sartzen aizielako, eta ikusi beharko da, hori, utxegite horrek noraino eragiten duen ez. Hoxe, olatzek, eharki baliatu du, aurrea xio hartu dula pilota berri zein darrez, pilota moztuta tantoa lortzeko. Eta esan duna ez, ematen zuen Urdinek bazetoztela indako tanto ikei esker, baina utxegite horri esker berriz sakea hartu, tanto pare bat lortu, eta 18-13 markagailun, eta 22 biden bost tantoko alde hori, erabaki horra izan daiteke ez. Bai hori da ez, Urdinak utxu gutxi egiteko moduan daude, eta gorriak hurbilago ikusten dute 22garrena, horrek ere konfiantza edo lasaitasuna ematen du. Eta ikusiko dugu gorriak konfiantza horrekin segitzen duten. Eta Andrea orain pixko gehiago sartzen ikusten dut, antzineko kuadro horietan. Hasieran ederki ikusten dugu bizi-bizi, gero erdikaldi hortan igual gutxiago sartu dela iruditzen zait. Eta guain berriz tantontan bueltan ikusten dut. Bikaine ikusi duen tantoa ez, batzuk erasoan eta bestek defentsan, bikaine egizan tantoa, Ainhoak oso ongi mugitu du tantoa, baina Andreak berriz erakutsi du ez, hemen atzekalde honetan pasatutako pilota nola eraman du, oso pilota zaila jarri du berriz ere bueltan, eta hoxe, 18-14 eta emozioa ez, hasieran ematen zuen markagailue bazijoala, gorrik bazijoaztela aurrea, eta oain berriz, lau tantoko aldea dago, baina, ikusten da, Urdinek sartu diela partidun, ez? Eta hoxe, emozioa, jendeare disfrutatzen, eta tentsioa ere bai armaietan, ez? Gorrin alde, ikusten da, jendea badaola, latasarra izanik Andrea, eta tentsioa ere nabaritzen dela armaietan.
Bueno, oso tanto mugitua izan da, Gorrik berriz defensan ibili behar izan dute, Urdinek hartu du berriz iniziatiba, eta goengoan, nik uste hoxe ez, Urdinek aidiela pixko bat partidun erritmoa markatzen, hainua da hortxe, bere bizitasunekin mineiten, eta nik uste Gorrik pixko bat hortik atea behar duela ez, Olatzek, golpe haundi dauke, Ainoa pasatzen saiatu beharko luke, pixko bat Ainoan erritmo hori mozteko, eta Andreak pixko bat lagundu beharko liokela hortan, ez? Azkenen, Ainoari iniziatiba hori kentzeko, biek pixko bat bera pasatzen alegin du, baina guentxe saketik sake eharrain da, 16. tantoa lortu du, ez? 2 tantora jarri die, markagailun, eta buelta haundi eman dioa, ez? Hor erdipare hortan alde haundikin joan dielako Gorrik aurretik, eta konturatzeako 16. tantora hurbildu zaizkiolako, ez? Bai, eta gustagarria da ikustea ere, ez? Txapelketa baten erdian pilotari bat huts batzuk eginta ere, ez? Konfiantza ez galtzea eta segitzea horre jokaldiak egiten, tantuak Ainoa lortzen ari da berriz ere, ez da batzuk txapelpera joan zaizkion, guain ikusten zaio konfiantza guztiz bere jokoa egiten, eta hori ere ederra da. Eharra tantoa ez, Ainoak eharki keinu eharra inez Leireri utzi dio, Leirek iaz ere txapelketan zehar erakutsizun dejadak iten oso trebea dela, eta guantxe alaxe demostratu do ez. Nik uste hasieran txapelketan bikote hau elkarrekin jarrita espero zen joko guantxe aidiela ateatzen ez. Leire atzetik oso sendo, oso pilota gutxi galtzen do, guainik oso pilotari edela beste behin erakutsiz. Eta Ainoak berak pelota hartzen dunen ritmoa jarriz, alde batetik beste aurkarik moituz, eta pixko bat Gorrik sare hortan harrapatuta, ez? Hasieran markagailun aldea handia zeukean, errex eraman due partidue, baina goi pixko bat beraien armirma sare hortan sartuta ikusten diton nik, ez? Ezin hortik atea, eta Urdinek aldiz atzetik aurrea eta konfiantza handikin. Bai, hori da, ez? Orentxen 18 eta 17 markagailua gitz berdindua dago. Eta, hasiera hortan Olatz ederki jotzen hasi da, zulua egiten, eta Andreak horra antzinean zituen horiek bukatzen. Eta nik uste saiatu beharko luketela berriro ere hasierako joku hortara bueltatzen, eta azkeneko tantuok nahiko zuzenak izatea ez, sobera arriskatu gabe. Ze Urdinak primera nahi direzuk erran bezala, eta hortan segitzen badute tantuak asmatzeko aukera guzik dituzte. Sakea ikusi beharko da Ainoak saketik ze minen dunez, mineiten nahi da, zuzeneko sakea lortzen ez badore bigarren pilotaka da oso gertu gelditzen zaio, eta Ainoai pilota 2 kuadroan utzita bizitasun handia dauke gero zein jokaldi egiteko, eta oso ongi baliatzen ari da. Sanduna ez, azkenen sakea gaina oain motzatea do, ez usten harrapatu do pixko bat Olatz, kuadro terdin gelditu zaio pilota, eta bikain moztuta tanto ona lortu do. Eta ados markagailu, 18, ikusi beharko da, ea azken txampa honetan zein iristen den hobekio. Saketik nik uste mina handi egiten nahi dela, baina ongi sakatuta, ez? Ez die errestorako bate sake errezak, hortxe guain seiterdin ezkerparetai ongi txako pilota izan da, erantzunik gabe gelditu dena, baina nik uste reakzionatu behar duela pixkoat Gorrik, Andreare hor dago, nik uste pixkoat esku bat botatzeko ordu edela, Olatzeri laundu pixkoat, eta saiatu guain Urdinek hartu duen ratxa hau mozten, ez?
tanto bixi-bixie berriz erabaki horra, 18-19 aurretik oin kasu honetan urdinek, aldea ongo da ez, berdintzen duen gorrik edo biko tartetxo hori hartzen duen urdinek, haidie, goen gontan ikuste bai nagusitasune gorrik hartuta zeukeala, eta azkenen nagusitasun horri esker tantoa lortu duela ez. 19 markagailun, emozio haundie, oain sakea ere gorrik berreskuratuko due, eta ikusi beharko da azken txanpontan ze gertatzen den. Bai, hori ez, eta pilota ere aldatuko dute, gorriek beren pilota ateiko dute. Ikusiko dugu ez, saketik Andreak nola hasten duen. Eta tantu erabaki horrak ez, azkeneko 3 tantuagia da. Azkeneko hontan ere Leire agitza ausart ikusi dut ez, orde jada botaz eta segitzen duten denak ere bere nobena ematen. Eta tantuan horren alde erortzen den, agitz importante izango delako eta hau. Oin tentsio handi ez, 19 markagailun, 22 margen oso gutxi ez, iristeko. Eta guain, ikusi da ez, olatzeke bikain zabaldu dola pilota hori. Kontuan hartuta hoxe, eskubikin zailtasun gehiago izaten dituela Leirek. Eta horre hoxe, elkar ulertzeko zailtasun txiki bat izan du Ainoak eta Leirek. Bat joango zela ustezun eta Ainoak berriz Leiren Ainoa Leiren zain gelditu da, eta 20. tantoa gorrintzat, 2 tanto garaipeneako, eta hoxe, gauzek oso estu. Bai, eta Andrea Tolatzek berriz ere ez konfiantza pixkot berreskuratua ikusten jut, garaipen hori lortzeko gogoz bat bertzea animatuz, eta urdinak pixko bat segitzen alduten segurtasun hori, irautsi duten hori ematen, ederki bili baitire eta antzengo tantoan hori ez dire sobera ongi ulertu batzutan ez agintze hori edo elkarrekin solasti hori falta izaten da. Eta bertze gauza bat ez, hobetzen joateko txapelketari begira, bikote berria izan ta ere. Eta, tanto hau norren aldero itzen. Pilotaka da askoko tantoa izan da, eta guain, pixkate oker xamaratea da ezkerpareta hortatik. Nik uste olatzek esperozuna baino gutxio atera dela pilota hori. Eta, utxegite, momentu txarreko utxegitea esango ginuke ez. 20 markagailu momentu honetan, eta emozioa nagusi. Eta guain, pilota aurreko tantoan bezalaxe, ongi moitzen aizela saiatu da guain emozten, eta txapara joan zaio, ez? Entrenamentutan batzutan esateu, txapa ezote daukeun, txapa zabal txamarra, askotan ibiltzen gan txapan buelta hortan, eta guain earki botatako mozketa izan da, baina txapara joan zaiona.
Olatza da nagusitzen tantontan ez, asko ematen aitzaio pilotai, atzen da bilki leire, baina bueno, leire momentuz oso sendo atzekalde hortatik denak eramanez. Eta bueno, naiz eta guantxe bezala seiterdiktik aitu lanen, oso sendo. Eta azkenean partido luzea izaten ari da, baina alare fisikoki ederki ikusten zaie lau pilotarieri ere. Eta bueno, oraintxe azken utxe egitea gorrien alde beraz, 22 eta 20. Gainea etorri zaio nik uste pixkoat pilota hori ez, berak espero zuna baino gehiago ibili da, hankatara etorri zaio, eta bueno, ez du eramateik izan, eta bueno, gorrintzat lehen puntu eta lehen garaipena ez, nik uste hasieran uste zuena baino gehiago sufritu duela, hasieran oso errez joan die partidun, biek partidu handien ez, markagailun alde handikin, urdinek meritu handikin, markagailu horrei buelta ematea lortu due, momentu askotan nagusi izan die kantxan, bizitasun handikin, asko hurbildu zaizkioa, hogeina berdintzea ere lortu due, baina bueno, bukaerako bitanteoik gorrin alde erori die, eta horrekin lehen garaipena eta lehen puntu ez, lehen esan du garrantzitsua dela puntu pilatzen ibiltzea, eta bueno, gorrik bintzat lehenengoa poltsikoan daukea, Andreak latasan garaipena lortu nahiko zuen eta hoire lortu do, eta urdinek bestaldetik pena ez, azkenen hainbeste hurbilduta, hainbeste lan inda partiduek hartzeko, ez du posible izan garaipen hori pixkoat gutxigatik badare iese indiolako garaipenak, baina bueno, pozik egon ditezkelan ikuste, partidu ona jokatu duelako, beraien aukerare izan duelako, eta bueno, aukerak asko die eta puntu pilatzen hasi beharko du urrengo partidutan, ez? Hori da, ez? Eta azkenean partiduak nola bukaera arte borrokatu behar diren argi ikusi da, beti aukera hortzen dagoelako, buelta honitzo ematen ditu, eta bueno, batez ere lau pilotariak maila bikaina irautsi dute. Lehenengo partidua ederki hasi da txapelketa hontan, eta espero ezagun herriz herri, partiduz partidu, pilotari guztiak ere kantxan disfrutatzea, partidu ederrak eskaintzea, eta bueno, guk segiko dugu herriz herri pilotariak segitzen. Hoi da ez, txapelketa luzea izateko isere horretarako aukera ematen du ez, azkenen guk emakumeen pilota Euskal Herri guztitik zabaldu nahi du, eta aukera paregabea ematen du txapelketa honek, kontun hartu 30 udalerri baino gehiotan egongo dela adoseko binakako txapelketa ikusteko aukera, eta horri esker emakumeen pilotakin gozatzeko ere bai, eta gaur latasan hasi da txapelketa hau, hilen 23 zerainera ingo du salto, eta gaineun berezie biziko du ez, zerainen aurten lehen aldiz pilota eskola sortu du, iriki du, han 18 aur dauzkeu pilota eskolan, eta beraiekin festa berezie biziko du abendun 23, eta nik uste beraiekin aurretik txapelketa txikitxo bat jokatuko delako, eta gero partiduke honen dielako, jaialdi bikaina izango dela hangoare, eta gogotxu gaudela partiduz disfrutatzeko, gaur nik uste gozatu dula, partidu hona eskaini diutela, eta lehenengoa izan dela kontun hartuta areta gehiago, eta nik uste partidu ona ikusi dula ez. Horixen, aukera dugu hortan gozatzen segitzeko, zerainera ere gonbidatuko dugu jendia hurbiltzea ikustera txapelketa hau, nesken pilota, goi mailan hasi gara eta espero dugu hola segituko dugula. Eta eskerrak ere herri guztieri, emakumeen pilota haien herrietara eramateagatik, eta gonbidatzen ditugu herritar guztiak eta hurbildu daitezela frontoietara. Eta nik uste prest daudela gaurko protagonistak entrevistak egiteko, ea ze sentsazio dituen guri komentatzeko, eta ea gaur ze kontatzen duen ez, bertan barrutik bizitutako guztikin. Bueno, pues contentas, la verdad que al principio hemos empezado la verdad que muy bien, muy a gusto, muy centradas, la verdad, dándole y moviendo la pelota y la verdad que a gusto.
y luego pues no sé si nos hemos relajado y ellas han ido subiendo el nivel y ahí hemos tenido un rato que nos ha costado, que ellas estaban mejor que nosotras, pero bueno, hemos sabido volver al partido, volver a centrarnos y poder ganar el partido. Bai, hasieran oso sendo hasi gara, biak ondo konpondu gara eta besteak pixkat flojo biria hasieran, baina gero esnatu dira eta de hecho aurreatu digute, 19-18 jarria. Baina azkenengo txanpartan jakin dugu eramaten, aguantatzen eta hola, eta azkenean puntua lortu dugu, así que oso pozik. Bueno, pena ez, azkenengo txanpa horretan txaparen bat, erdire botauzko bat, eta detaile txikigatik izin da azkenengo txanpa hori, baina lehenengo partidu izateko bi ona zelango aldeagaz, hasi garen desbentaja horregaz, lana egin dugu, ez dugu lehetzi, eta lanagaz, alzan irabazi, baina bintzet hasiera ona mondotzegu naiz eta galdu. Bai, hori da ez, hasieran igual gehiago ikosten jatu, olatz atzetik oso ondo ibili da, eta nahi bat oso ikostabin jate atzetik eramatia, baina, Andrea ikusi du defenditzen eta tantuak ditzen eta ondo ibili gala, eta gero nik uste dut partidu egiti aldetik aurrera hobeto ibili gala, eta gero bukatzia falta esan jaku, baina nik uste dut lehenengo partidua izan da, eta txapelketia luziala ikusitza, nahiko ondo ibili gala. Protagonistan iritzik entzun ditu gaurkoan. Nik uste txapelketari hasiera bikain eman diula gaur Latasan, eta esan duen bezala aurrengo geldialdie zerainen izango da. Eskerrik asko zuzenen ikustea konektatu zaten guztiri, eta hoxe, urren arte, urrena zerainen abenduaren 23.